pixka bat testimuluan jartzeko movida honen zergatia, esateko txosna gorria jarri ditugu da 3 urtez, eta aurten izan behar zen laugarrena, baina duela hilabete batzuk sartu genituen baimen batzuk berriro txosnak jartzeko, baina artean udaletik ezeztatu dizkigute sartu ditugu baimen guztiak. Eta, duela 10 egun edo gutxo gara, apirilaren 2an izan genuen bilera bat kulturarloko zinegotziarekin, eta bertan enteratu ginen aurten txosnak jartzeko, jaiguneak montatzeko irizpideak aldatu direla, eta irizpide berri honekin egongo dela jaigune bakar bat auzoko jaien bakoitzean. Honekin esateko, pasaren urtean Txanteran 4 jaigune egon zirela, eta aurten beste 3 jaigunentzat baimenak eman dituztela, baina baimenak eman ez dizkiguten jaigune bakarrari txosna gorriak izan direla. Orduan, duela 10 egun enteratu ginen ez geneukala inolako aukerarik baimenak eskuratzeko. Orduan, jarri dugu pixka bat kanpaina hau, txosna gorriak aurrera eta jaiak denontzat leloarekin. Eta, gaurko manifestazioan gehien bat eskatzen duguna da, udaletxeari exigitzen diogu irizpide hauek aldatzea eta txosna gorriaren espazioa errespetatzea. Eta, gaur esan dugun bezala, gure partetik, baimenak ematen ez badizkigute, txosna jarriko ditugu urtero bezala, eta gure programazioa aurrera eramango dugu, eta hori izan da gure erabakia, eta hori izan da gaur auzoari plazaratu diogun mezua. Baimenak izan, edo baimenak ez izan, txosnak guk jarriko ditugula, eta txosnak aurrera joango direla.